Bueno, ba, eskerrik asko lehenengo eta behin oso pozik nago, deitu zian, gaur deitu zian bere garaian, zer egin egoteko eta plazer da ongila. Ba, ikizu gaina, guain, Amerikan, Ameriketan ikizten da zela, lanean ere, dolarretan kobratzen ditut, zerbait estatu batuetan naiz, naiz Euskadin. Eta, ba, bi hitz bakarrik esateko Euskaldunen lana oso garrantzitsua izan dela, munduan zehar, eta globalizazioak inguruz hitz egiten dugu lehenengo eta behin. Eta guain dela bosteun urte, bi guain den euken induen Euskaldun oso garrantzikoak izan zirela, ba, planeta egitza ikusteko mundua, ez da? Eta alde batetik jesuitek, 1540 urtean, beste alde batetik Agustino batek egintzun lana, Andres de Urdaneta, berak ere egintzun, komertzioa, Asia eta Ameriken artean. Eta horregatik horrela zitzen munduaren globalizazioa, lehenengo mugimendua, benetako mugimendua, gaudokagun mugimenduaren guztiut oso, oso arriskutsua dela, gizartearen zat eta gizartearen bat zen bat ez. Gero beste, bigarren pausua izan zen, ja, zein izan zen, Euskaldunen lana, Latinoamerikan eta Amerikan orokorrean independentzia Espainiarekiko eta zentu horretan behar beharrezkoa da, jakitia ia zein izan zen lana, Pedro de Renteriak egindako lana, edo Francisco de Vitoriak egindako lana, indigenen, ande, Don Juan de Zumarra, eta gero etorri ziren ja protagonistak, independentzian izan ziren protagonistak, Euskaldunak, ez da, alde batetik, Iturbide, Alzaga, nola ez Simón de Bolívarrek berak egin zuen lana. Eta hortik aurrera ja azken borontan gertatu dena exilioan diktadura frankista bukatu ondoren, ez da? Gu, ara joan ginen, zorionez ez egon gara jartan persona sin papeles, guain esaten duen moduan, ez da? Bestela, nora joan, Euskaldunak. Ikustu dut, Euskaldunak egin behar duela, ez da? Eta beste alde batetik gogoan ditut Jesus de Galindezek. Jesus de Galindezen erara aurretik, azken batean behar egin zuen bere tesis doktorala, Trujilloren diktaturaren kontra. Eta horregatik, erabiltzen, eta 1988 urtean New Yorken berak izan zuen esaldi famatua da, los vascos somos libres donde quiera que estemos y queremos que también sean libres los demás, berak izan zuen. Eta ordun bere garaian gogoan ditut ere Euskal Etxeek zeuskaten eta dukate zentzua ez da. Haiek izan ziren kasas de sokorro, esaten zuten behaiek, batez ere laguntza emateko Euskaldunei, lehenengo dut abi laguntza emateko, baina gero, tokian tokiko gizartei laguntza emateko. Argentina, Txile, Uruguaian, Venezuela, leku guztietan, horrela solidaritatea ez da, solidaritatean, bisionekin hasi ziren. Eta zentroretan gogoan dute bukatzeko, azken bidaian, hila horretik, Agirre lehendakariak egin zuen bidaia, Venezuelara izan zala. Venezuela hizo, en el año 59, su último viaje lehendakari Agirre. Eta esaten zenean, cuando le decían aquellas gentes, señor Vito, cuando aquellas gentes le decían agur lehendakari, berak izan zian, les dijo, solo he sido fiel a mis antepasados. Solo he sido fiel a mis antepasados. Era que zantzun. Bueno, pues, ekitaldi hauekin, eta idei hauekin, ere, gauza bera egiten dut guguek, bakar-bakarek, solo somos fieles a nuestros antepasados. Ezkerrik asko.